Hoy, partikula modala, ikusitako partikula modalekin antz handia duelako sartu dugu saio honetan. Berez, ezin da aditz multzoko osagaitzat hartu. Hoy partikulak dagokion aditzari ohikotasun zentzua ezartzen dio, eta aditz laguntzailearen edo aditz trinkoaren aurre-aurrean jartzen da. Bien artean, omen eta kideko partikulak soilik tartekatu ohi dira. Alferra beti lantxu, esan ohi da. Bai, eta ez da egia txikia. Alferrak beti aldarrikatu ohi du nekea. Bai, neska, gizakiok alfertasunerako joera izan ohi dugu. Batipat, alferrak zeinen ongi bizi ohi diren ikusita. Norbait dator? Ander da, Ander jaio. Ander jaio? Ezinezkoa. Begiratu arretaz. Ander da, bai, eta Jonekin dator. Ea ulertzeko gaina izen. Gaur, aste artea da. Eta, Ander, aste arteetan, Mikelenera joan ohi da, eta bertan eman ohi du goizosoa. Jon berriz, aste arteetan, ez ohi da ateratzen etxetik. Berak hori ohi dio behintzat. Ez da erraza ulertzen, eskutuka dabiltzala egingo nuke. Zer ote daukate eskutatzeko? Erlatibozko ezezko perpausetan, ez partikularen aurrean kokatu ohi da gure ohi modala. Hain eska, honelazten garenean, normalean ikusten ez duguna ikusten dugu. Ez dakit oso zuzena den egiten ari garena. Tabernan sartu dira. Zuzen-zuzena ez da. Hori badakit. Baina... Badu zerbait, bestelako lanek izan ohi ez dutena. Halako zirrara bat sortzen duena. Ai, Kristina. Gauza horren izena aspaldi asmatu zen. Bai, ote? Bai, Kristina, bai. Gauza horren izena morbo da. Batzuetan... Gure ohi modala bakarrik agertzen zaigu, aditza ezkutatu egin delako. Gure lagunak, Kristina eta Susana bezala. Ara, Susana, zorrotza sentitzen zaitut, ohi ez bezala. Zorrotza ez, zentzudun. Zu ordea, ohi bezala, kaskarin. Ui, amarrak. Ohi baina berandu gabiltza, bulegoan egon beharko genuke. Xabier eta Koldo gu baino lehenago iristen badira, kristorenak entzun beharko ditugu. Begiratu zertan ari diren biko txade horiek eta guazen hemendik. Orantxe ateratzen ari dira tabernatik. Ezer berezirik ez. Lehengo janzkera, lehengo maletatxoak, lehengo itxura berbera. Zenbaitetan, iraganean izandako eta dagoeneko ezten zerbait edo norbait adierazteko erabiltzen dugu gure ohi modala. Guazen hemendik. Gaur egin dugunari denbora galtzea esan ohi zaio. Itxaron, itxaron. Ara, ara, ara. Zer, Susana? Esan zerbait? Irrikan aukazu. Marta? Marta da. Euren atzetik atera da. Marta? Anderren eskalagun ohia? Bai, Marta berbera. Eta adiskidetu direla ematen du, musu eta musu ari dira, baina arranopola. Zer? Beste usteka beren bat? Ez duzu sinetxiko, Karla ere beraiekin atera da. Karla? Jonen eskalagun ohia? Bai, eta horiek ere musuka, arnaza hartzeko astirik hartu gabe. Nork ulertu amodio kontu hauek? Atzo? Ezin ikusi. Gaur, ikusi gabe ezin bizi. Bai, atzo neskalagun hoi, gaur neska zahar hoi. Bai, neska, guazen. Hoi partikulari ko atzizkia erantzizkero, hoi ko izen laguna lortzen da. Hoiko bidetik joango gara, ez da? Bai.
Ohiko bidetik joango gara eta ohiko tokian aparkatuko dugu.